Euskal Herri osoan barrena, gozo, gozogile eta gozotegi onenen bila gabiltza, eta Bizkaira iritsi gara. Hain zuzen ere, Mungiara eta Bermeora. Esan beharrik ez dago, bertako jendea nortasun handikoa dela, eta Armintz Gorrotxategik gidari bikainak izango dituela alboan. Gidari bikainak gozorik bikainenekin. Gehiegi aurreratu gabe, baina Karolinak eta Errelanpagoak aipatuko bagenizkizue? Seguru mingaina dantzan jarri zaizuela jateko gogoz. Lasai, jango ditugu eta. Gozogintza bai, eta aisialdia ere bai. Bermeo eta Mungiako txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Nik zuen lekuan ez nuke galduko. Are gutxiago, Armintz animaliekin lanean jarriko dugula jakinda. Ea zer moduz moldatzen den. Has gaitezen. Armintz Gorrotxategi naiz. Gorrotxategi gozogileen sendiko laugarren belaunaldia. Euskal Herrian, gure familia bezalaxe gozoek garrantzi handia dute. Guk pasioa ogibide bihurtu dugu, eta baita bizimodu ere. Bidaia honetan txokorik ederrenak bisitatuko ditugu. Zuek denok gozatzeko asmoz. Hau da, dagoenean bonbon. Gaurko bidaiari Mungian ekingo diogu, Bizkaiko toki preziatuenetako batean, kostatik gertu eta Sollube eta Jata mendiek inguratuta. Gozotegien bila hasi eta bat baino gehiago topatu ditugu. Armintz badoa lehenengo geltokira, leku ona gozotegi ezagunean egingo dugu geldialdia. Bertan, zain baitaukagu jabea, Jone. Bueno, leku ona gozotegian gaude, izena bintzat oso aproposa, Bai. Zenen arten eramaten duzu de negozioa? Nire ama eta ni artean. Bueno, ikusten dut hemen denatatik handaukezuela, bai gauza modernoak, tradizionalak, nola klasifikatuko zenuke zuen gozotegia? Zuk esan duzun bezala, daukagu hemen tradizionala, hemen modernoa, ezin gara ahaztu tradizionala, ze gehien saltzen dena da, baina inobatu egiten dugu ere bai. Zure kasuan, zein izango litzake gehien gustatzen zaizuna? Niri tradizionala. Tradizionala. Baina ateratzeko dendan, berriak, bai. Eta tradizionaletako guztietatik zein esango zenuke dela klasikoena? Klasikoena gure guriño pila. Hemen gainea, Bizkaia alden, asko konsumitzen da, ez da? Bai, pilo bat. Bai, orain dela urte batzuk gainera egin genituen kutxa batzuk, ze saltzen ziren pilo bat eta bidaiatzeko eta esan genuen, venga, kutxa batzuk prestatuko ditugu eta seiko kutxatan jartzen ditugu eta oso ondo saltzen dira. Jendiak etxea eramateko behintzat, arrexeago eramateko, gaina oso politak, bertan ikusten dira pilak, eta arroen sentitzen dizun produktuena zein izango ditzake? Arroen, orain dela 3 urte eman ziguten Euskadiko te pastarik hoberenaren saria. Bai, eta hauek dira, bitxia jarri genion izena, ze guretzako gure bitxia da, ez da? Nola dago eginda edo zer du berezi honek? Berezia da beran zaporea. Ez duzu uste zapore hori eukiko duela, ze gatza dauka, orduan probatzen duzunean gatz hori, esaten duzu, oi, gatza dauka, ez da gozoa, ez da? Zerbait bitxia, zerbait berezia, hori da, bai. Eta hau dena non egiten duzue? Hau, Obradorean. Obradorean bertan? Bai. Joan gaitake ikustera? Guazen. Venga. Bai. Bueno, Jone, Obradorean gaude, jendez beteta, zenbat langile zaudete hemen? 15. Eta tokiare bai, haundia, usainan, nabari da. Bai. Bueno, zer egiten zaudete gaur? Gaur pasta eguna da. Eta nola egiten dituzue pastak hemen, adibidez? Hauek dira sabledunak. Gaur egin ditugu sabledun pasta guztiak. Eta hori egiteko zer egin behar da? Lehenengo masa egin dugu, gero hau laminatu egin dugu, eta orain egin behar duguna da ebaki. Eta zenbat pasta egin ditzazkezue egun batean? Egiten ditugu normalean asteazken edo ostegunero, 20 kilo inguru. Eta dena zer da, zuen dendantzako bakarrikan? Gure dendan eta aeroportuan ere bai daukagu korner txiki bat. Bida, hemen Bilbon, ez da? Bai, hori da, Loiun. Eta hemen nola organizatzen zarete? Egun batean,
pasta guztiak, gero beste egun batean Karolina guztiak. Hori da. Beraz, gaur Karolinak ez ditugu egingo, hemen obradorean, baino, nahi Karolinak ezin detorrekin, osea, asko gustatzen zaizkit, eta probatzea gustatuko litzaidake. Egiten dezakegu adibidez hemendikan gertu? Bai, Mungian leku berezi bat daukagu, Olentzeroren etxea. Izena du basoan. Torri! Indartsu hasi dugu eguna, Mungiara Olentzeroren etxera joango gara Karolinak prestatzera. Ezin gehiago eskatu. Hala ere, hori gerosiago izango da, orain Bermeon jarraituko dugu. Kostako jendeak kasta berezia izaten du eta hauekin broma gutxi. Kosta, itsasoa eta arrantza oso garrantzitsuak dira Bermeon. Bestela, galdetu Jesusi. Kaixo, Jesus! Hombre... Itsasoari begira harrapatu zaitut. Hemen hau, lasunik ero, arrainik ikusten buero. Bueno, arrantzalea izan zara, zenbat urte zeon zara, arrantzale behon moduan? Bermeoko bajuren egin jote, 8 ero, 9 urte. Da gero, june soldadutxera, da soldadutxetik atoruzan egin egin alakarra atun erutara. Horren jote 11 urte, da hortik urte nahuen, da gero zuen egin petrolerutara, horren jote 25 urte, da hortik egin jubile. Itxasontzian, esan didate ere, sukaldatu egiten zen duela. Egia da hori? Bai. Entzun hilebi orduan kanoan ibiltzen gari. Da antzaba a través de Pilar, de Borbón, jungari zen hile pare bat, una Asturiasera, eurek azibil gari zen arazdonantz, da jate guketatzen agaukitzen. Kozinatzen zen duen bakarrik gazia, ala gozoa ere. Zenik badakizu, ni gozoaren bila nabil Euskal Herri guztitikan, jakin behar dute gozorik ere kozinatzen zen duen. Bueno, neuri partikularmente, gizak gustatzen jazte reposteza, gauzako zuitzen, jateko geni. Armintz eta Jesus berriketan hasi dira eta hauek geratuko dituenik ez dago. Berehala itzuliko gara beraiekin, baina gogoratzen Jonek Olentzeroren etxean Karolinak egitera gonbidatu gaituela? Mungiara goaz, eta gidaririk onena topatu dugu izena duba basoa bisitatzeko. Nor eta Mari Domingi. Bueno, Mari Domingi, konta iguzu, Euskal Herriko ume guztiek, ja, noski jakingo dute toki honi buruz, baina izan ez garen entzat, zer aurkitu dezakegu parke honetan? Parke honen berezitasuna da, gure mundu ikustezina eratzen dituzten izakiak hemen ikusgarri daudela. Eta urtean zehar hemen daukagun eginkizuna gehien bat Gabonetan ezaguna da, oso momentu gozoa. Eta Sorginaren etxea daukagu. Sorgina gure errezetari magikoa da. Berak, zuen moduko errezetak egiten ditu, baina gure osasuna mantentzeko. Eta gozoari buruz zer nolako errezetak egiten ditu? Bere errezetak landarekin eginak dira, naturaren elementuekin, eta gure osasuna martxa mantentzeko egiten dituenak dira. Elementu batzuk ezagutzen ditut, baina beste batzuk ez, zeren sukaldari eta gozogileak bezala bere sekretuak dauzka errezetekin. Laguntza behar badute, igual Joneren gana juta daukate, ez da? Dudarik gabe eta elkarren artean gauza zoragarriak egin ditzakete. Mari Domingi, eta zure postre gustokoena zein da? Nire postre gustokoena arroza pastela da. Hori da gehien gustatzen zaidana. Oso simplea eta erreza, baina zapore hori niretzat zoragarria da. Antxinako gauzak gogora ekartzen dizkit. Arroza pastela ez, baino Karolinak egingo ditugu, ez da? Hori da, eta nahi baduzu, aldituzu probatu. Bai, mesedez. Hemen geratuko zara etxoiten? Bai, noski. Behin bukatuta gero, orduan deituko dizugu probatzeko. Ados? Eskerrik asko, bai. Izena duba basoa Mungian dago eta askok Olentzeroren etxeagatik ezagutzen badugu ere, mitologiako pertsonaia gehiago ere bizi dira bertan. Basoan barrena aurkitu ditzakegu Mari, Basajaun, Gentillak, Tartalo... Hala ere, Armintz beste norbaiten bila dabilela esango nuke. Karolinaren bila, kozinatzen hasteko pres gara beraz. Bueno, Jone, momentua ja iritsi da. Eguraldia parekabea, Olentzeroren etxe aurrean, eta gaur, Karolinak, ezta? Hori da. Zer egin behar dugu Karolina batekin hasteko? Karolinarekin hasteko lehenengo tartaleta egin behar dugu. Horretarako hojaldrea daukagu hemen. Hojaldrea egiteko behar dugu irina, ura, gatza eta gurina. Amasadoran jarri,
5-6 minutuz, orduan. Ateratzen dugunean, kapa fin bat utziko dugu, bale? Hojaldrea ez izateko lodia, nahi badituzu, jarri hor. Moldeak hartuko ditut? Bai. Ados? Zu noiz hasi zinen gozogintzan? Zein izan zen zure lehenengo lana? Ba, nire lehenengo lana aeroportuan izan zen. Ni administratibo ikasi nuen, eta hasieran aitak esan zidan. Bueno, bazuk administratibo ikasi, eta horrela kontuak aldituzu eraman negoziorako, baina nire aitak ez zuen nahi obradorera bajatzea ni. Eta zergatikan erabaki zen duen orduan aldaketa hori egitea? Dendan hasi nintzen, nire amarekin laguntzen pixka bat, eta aeroportuko lana esan nuen. Eta gero ja aita gaixotu egin zen, eta, bueno, obradorean sartu nintzen orain dela 8 urte. Ze oroitzapen daukazu momentu horretan? Momentu horretan oso txarto pasatu nuen, ze justo aita hil egin zen. Oso gogorra izen zen, ama ere bai, ez zegoen prest bera bakarrik eramateko negozioa, ze biak eraman dute beti negozioa batera, eta orduan aita ez egotean oso gogorra izen zen amarentzako eta niretzako, gozogintzataz ez jakitearren oso zaila izan zen. Hojaldre hori bajatzeko hartzen duguna da gurinopilaren masa, Bai? molde hori ondo lotzeko. Hau da truku bat, ez da? Hori da. Etxean, nahi badugu egin, zer hartzen dugu? Arroz pizka bat, Bai? filmarekin, eta horrelako bolatxo bat egiten dugu, eta Jeisteko. primeran geratzen da, bai. Eta zure irakaslea izan zen? Berak erakutsi zizundana, amak, non ikasi zen duen ba? Aitaren kuadernoatan. Bida. Bai. Aitaren kuadernoak hartu nituen, eta formula guztiak egoten ziren han idatzita, eta kuaderno horiek hartuta, eta manos a la obra. Bai. Hori dauzkezu kuaderno horiek gordeta, urrea bezala, ez da? Hori da. Aitarenak eta amonarenak ere bai. Ere baita? Bai, amonaren resetaren bat ere bai daukat beran letrarekin. Konexio hori nik uste betirako izango dela. Hori da. Eta horrekin gelditu behar dugu denak. Nere atxonare bai jontzanen eta nere aitare bai, pues, momentu horiek pasa zituen, baino beti gelditzen gara momentu eta oroitzapen honekin. Eta bai, aurrerantza botatzeko gogoekin. Hori da. Bai. Horrela ja, tartaleta. Listo. Listo egongo zen. Eta hau ze jumarko luke orain, labera, ala zein da hurrengo pausua? Orain betegarria egin behar dugu. Krema eginda ekarri dut ere bai, baina bueno, nahi baduzue, azalduko dugu pizka bat zelan egin. Bota dugu azukrea, maizenarekin, dena ondo nahaztu, eta arrautzak bota dizkiogu. Eta aparte, berotuko dugu esnea. Esnea irekiten dagoenean, maizena, azukre eta arrautzen nahazketa botako diogu, eta mugitzen dugun bitartean, horrela lotu behar da. Baina honek gauza ezberdin badauka, ez da? Hori da, bai. Koko pizka bat botatzen diogu. Eta hau pizka bat, pues, bakoitzak nahi duen gustora. Orduan orain, bete egingo dugu. Tradizio askoko familia zarete. Zuk momentu edo anekdotan bat baduzu Bai, anekdota bat daukat zure aitarekin. Zeguk egin dutugu 50. urteurrena eta 60. urteurrena. Eta 50. urteurrenean zure aita bidai bat eukizuen eta ezin izan zen etorri. Baina 60. urteurrenean etorri egin zen. Eta berarekin egon ginen, eta boio gigante bat egin genuen, eta bera ere bai egon zen, laguntzen, eta bai, ezagutzen ziren. Bueno, aurten 100 urte egiten dituguenen, zuei gonbidatuko dizugu, zuri eta amak behintzat ezagutzeko eta bertan egoteko, ez da? Oso ondo. Eta orain ja, labeara. 180 gradu, 8 minutu, buelta eta beste 8 minutu. Labean dauden bitartean, hurrengo pausarekin jarraituko dugu. 2. merengea egin. Ados. Horretarako, ura, azukrea eta zuringoak. Lehenengo, jarabea egingo dugu. Azukrea eta ura. Azukrea eta ura, hori da. Temperatura konkretu batera? Bai, hau 111 gradu inguru. Eta hau, egiten den bitartean, montatu egingo ditugu zuringoak. Zuringoak? Hori da. Bueno, guazen botatzera? Bai. Venga.
Hau kontuz bota behar da, ezta? Hori da. Zuk jun kontrolatzen, Bai, ondo. Botatzen goazen bitartean, martxa laburra edukiko dugu, bale? Merengea. Ados. Hau da momentu delikatuena, ezta? Hori da. Ondo, bota guztia, ja. Venga. Ikusten du, jarabe guztia hartu duela, beraz. Pizkanaka, igotzen joango gara martxa. A ber, zen ateratzen den. Bueno, Jone, zenbat falta zaio honi? Bani ikuste dut, merengea prest daukagula. Froga ikusteko, begira. Eta trampari gabe, eh? Trampari gabe. Momentuan eginda, oso. Hori da. Bueno, esan behar dugu hauek ja labetikan atera ditugula, eta orain gelitze zaigun momentua zein da? Carolina egitea. Hau da, zailena, ezta? Bai. Venga, ikusi dezagun. Zure praktikaia. A ber zen gustatzen zaiten, eh? Bizkaiko produktua... Giputxitar batek. Claro. A ber zen gustatzen. Bost egin behar dira. Ondo, lehenengoa izateko... Lehenengoa izateko ez dago gaizki, ezta? Azkeneko ikutxua gelditzen zaigu? Hori da. Zein da? Dekoratzea. Ados? Horretarako txokolatea, eta hau da gelotz bat, kolorante apur batekin. Eta ez da erortzen, eh? Ez. Merengea. Pizka bat gailuan sartzen badugu... Laguntzen du. Bai. Baina. Eta... azkenengo tokea... Bizkaiko Carolina, eh? Momentuan eginda. Hori da. Ari Domingi, zemuzko itxura daukate Carolinak? Betu pentsatzen du nire txanoaren itxura daukatela, dena gorunz. Txokolatea falta zaio horri. Bai, hola goiti botako dut apurtxo bat. Bueno, guk azkeneko ikutxua emango diogu, badakizue? Dagoenean, bonbon. Txin-txin, AC plana, Mari Domingiren konpainian eta mitologiaren basoan leku honako Karolinak jaten. Armintzek badaki zer den ona. Eta ona izango da hurrengo plana ere, Bermeora itzuliko baikara Jesusen gana. Portuan, oinez hasi eta kontu kontari arrantzaleen museora iritsi dira, bertan ere izango dugu zer ikasia. Ze korapilloari zara egiten? Oda, Lasteize. Eta zertarako balio du? Korapillo hau balio dugu vaporak amarrateko adibidez portuen. Ojo, bueno, azkar egin duzu, segundu batian. Lagunduko dira zu? Ba, zekine. A ber, zemuz, zein da lehenengo pausua? Hartu zikotaren punta, bai? Bai? Buelti, Vale. Eta? Ja lehenengo bueltan galdu naiz? Listo, joe. Zazu eskuan, zer da kezu eskuan, Jesus? Nik hau generalmente txilotako hamu da. Como quien dice. Zer da txilloa? Txillo dolako da arrentxue. Txikiek? Txikitxuek, honeaz atrapatzen du Afrikan, zimarroiek, Imitxezu berantz, imitxezu gorantz, Bai? ez dago zazu, buelta. Seguzu baina buelta. Ditu, hor dago zu. Eta honekin zenbat kiloko arraina harrapatza daukezu. Honeaz, gauzegitzi izan. Bueno, Edur, korapilloak egiten, imaginatzen dut non gauden, baina mesedez, desaiguzu. Bai, Zer da toki hau? Bermeoko arrantzaleo museoan gauz. 1958 darama aurrera, gauzak asko dekogu erakusteko, dekogu lehenengo pisuen Bermioko erraldoiek, Anton Mari, Josefin eta Lorenzo, Bermiotar antzinako, Bermiotar famatuen aurpegiak ziren. Hemen erraldoiek erabiltzen dira edozer jaietarako. Badakizu hemen Bermion ia betero dekogu jaiaren bat, orduan arrantzaleen museoa bere erraldoien etxie da, baina askotan parrandaz ateratzen dira. Dekogu badearen iza, eta dekogu hainbeste tramankulo, hainbeste gauza, posible izateko arrantza egiteko. Oso kuriosoa. Zu, Jesus, noiz baite ontzinean hemen, imaginatzen dut baiet. Imaginatzen dugu, hemen nion nahi nik etonak eusasko duz, kanbizeta. Hemen onda eskaleto bat balini nahi, ez da inon dauena. Ez dut ikusi, begin dut esan da, da gaur ez dut ikusi. Euskaldunok eta balearen iza
oso lotutako historio bada, geuke Euskaldunok bezala hasi ginen erdiarotik, baleak esatzen geure Kantauri itsasoan, txalupak erabiltzen, eta karo, horretarako bale berezi bat izatu behar genuen. Bale, franka polarra, gantz asko zuenez, flotatu egiten zuen. Eta guk Euskaldunok, egoten ginen gure Kantauri itsasoan, izatzen 16. mender arte, eta gero 16. menden aurretik, Ternuara juten ginen, alien bila. Zertarako izatzen ziren baliak? Erdi aroan, bale bat izatzen zenien dana aprobetsatzen zen. Bai, bere zurrak, bere gantza, bere okela, bere mia, dana. Orduan, erabiltzen zen, ato gehien kartzen zena, izan zen balearen gantza, ez dakizu balearen gantza, erabiltzen zen argia emoteko, eta gero balearen bizarrak erabiltzen ziren, korseak egiteko, erabiltzen zen parasolak, aterkinek, abanikuek egiteko. Bermeoko udala jartzen du, teia gaurkoa ez du ematen behintzat, hau noizkoa da teia hau? Bueno, teia hau, historio badeko, badakizuenez, Madalen egunean, urteako 22an, urtero, udaletxeko jentie, alkateak edo alkatesak eta zinegotziak, joten dira Izaroko uretara, bapor batean, eta alkatea edo alkatesak hartzen du teia berezkuetan, eta onaino heltzen dira Bermeoko ituginak esanez, botatzen dugu teia uretara. Bai, 2021 urtean, badakizu pandemia bat egon dela, orduan ezin zen jaiarik ospatu, orduan handendeko gu oroitzapen bizkatzuen museoen, oroitzapen moduen, urte horretako teia. Antzematen da, Jesus itsas gizona dela. Isil-isilik dago museoan, esan dizkigutenak entzuten adi-adi. Bizitza osoan zehar arrantza ontzietan aritu da lanean, bai arrantzale eta baita sukaldari ere. Bere arrantzale alderdia ikusi dugu, baina gozogilarena ez digu erakutsi oraindik. Horretarako portura itzuliko gara, Jesus eta Eider, bere bilobaren laguntzarekin, errezeta goxo bat egitera. Bueno, Jesus, gaur kozinatzeko laguntza oso berezi bat izango dugu. Ezta? Eider, zure biloba. Bai. Kozinatzen duzu? Aitzite galbatzutan, bai gitzi. Eta zer kozinatuko dugu gaur? Gaurrengu Bermeon esaten dana tostadak. Gipuzkoan ez daitze, torrijek. Torrijak bezala, ezta? Torrijek, beste batzuten letxe frita, en fin, izan eskuko alagu da. Postri. Horretarako askoari, maizenie, Bai? azukarie, Bai? gorringuek, da gero botako txagu, esnie. Hasiko gea errezetarekin orduan? Venga. Esnia orduan berotu, ezta? Berotu. Zenbat esne dago beraz? Hemen litro bat, Litro bat. Limoia eta kanela. kanela bi. Vale. Zaporia emateko, ezta? Bai, Errezeta hau nondik atera duzu? mak. Amak erakutsi zizun? Ama Bai, Pablitak. hau martxan dau. Berotu egin behar. Onain egu, amazingo dau, Ai, ama, Ilobak. nire hori ezi? Bueno, Vale, bai, venga. abante. Ia, zer. Elo maizenie. Bueno, Venga. Venga, dana, osorik ez da. bai, dana. Maizenia osoa. Ni zuei utziko dizuet zuk aldatzen, eh? Aizu lagundu, ez Kozinatzen. duke, si no. Horreztak eratu behar, garramo bape, Vale, ia. Azukria, zenbat? Zortziko lekada, 8, berren gramo, 6, 7 eta 8. apota propina. Listo, apa. Hau, listo. Venga, Hori orain ondo mezkla. ados. Eta urrengo pausua zein izango Horrego litzateke? pasu da, gorringu kurra. Ados. Gorringo katera bat zaizkio, Bai. arrautzari. Bai, Ai, ama, ontsepe. Venga, zabalau. Hor, Listo, no? bai. Oso ondo. Oso. Eko, Eta hori bar da. Eta zuk barkutan zendenen, itxasontzian zendenen, zer. ere sukaldatzen zenduen olako gozoak? Bai, etxesan duten. Baten bat bai, Bai. Tarta de manzana... sagar tarta. Eixo dutela fenomeno. Bai, zuri zen guztan atxu gizen. Neuri tarta de manzana. Hori indiskutiblemente. Bueno, honek tarta bateko zuitxezu, txokolatina. Bai, da gaztaiena. Txokolatiarena. Txokolati zelan mezklata, zurize baltza, Bai, tre txokolate zena. tres txokolates. Ondo izan da. Termomisa erabiltzen du? A ver, Ala, trampa guztiak atakizuz. Trampa asko egiten ditu. Ni neuke sastra daratutako legitze. Zuk Bai. erabiltzen duzu? Nik eskuzana. Ez dut tragate makini hori. Bai, evoluzioa nahi bidea itxitze. Evoluzioa nahi bide. Evoluzioa zeaz. Makinekaz. Teknologia. Orduan esku berriak beba eta- ingo da botako alda. Ez. Suabe.
Esnia ia irakiten, Bai, kanela eta limoiarekin, bai. zer egin behar dugu orain. Orain atako kanali, Ai, Vale? orain botako txagu hori. Esnia, Hori esne sobranti bertora. onera. Bai, Venga. Zer egin behar dugu, krema bat bezala, ezta? bai. Bakatu izu zuela. Urrengo pausua vainilla. Venga, Bertora berdin. unia. Bai. Listo. Venga, Hau ja irakiten Opa. dago. abitxein neuri. Venga, Txein neuri. hori. Kaina asko izaigu sartzen. Bai, benetan, benetan. Gupi geha, behakin halko dugu. Ezin du, Bueno. ezin du. Eta hemen sutan zenbat denbora egon behar du. Irikitzen 5 minutu. Hori zen bidua. Irikitzen bidelta. TikTokeko bideoak ere grabatzen dituzue? Batera? Bai, bai. Obligeta, Normal. Nongo normal, Azkena- zigera ondo pasaten zu. Bermion esaten daui, Bai. Barroko mutila. Ni nahi etxien, barroko mutila. Danak agintzen duzti. Bai, a ber. Ai, ama. Danak. Bizurre da. Ez dakit sinistu, Ez sinistu. Ez sinistu. Nolako bideoak egiten dituzue? Honek edo zer. Jantzan. Arraroak dira. Hau abestu bizu, bestin bizu. Da, klaro. Da, gero barre. Hemen gauz, tipi, Eta zape, kozineten atoz. gaur inguz tostadak. Aitzitzenak, munduko hobienak. Bueno, Y el amor se hundido en un barco, y en el barco iba mi suegra. ese gutu. Eta zu, hola, listo. Esku garbitzurai. Super ondo pasando beragaz, berape bai neugaz. Bai, eza. Bidizu grabaten. Hala nola. Bai, venga ya. Bai. Eta bai, superpozik nau. Osa, langile da, eta azkanin dakon baloriek, neuri gustako Neu likiaz bai, tokitzie. Benetan. Zate la pareja, TikTokeko parejia. Bai. Igual denbora asko ez dezue pasa txikitan edo arrantzan zuen bitartean, baina oain Orain, momenturo aprobetxatu behar orain entzun nahi da feliz. bukaera arte. Feliz nahi entzun, momentu. Oidek. Horrela jarraitu. Bai. Vale. Itxura ederra, ezta? Ja? Bai, listo. Listo? Bai. Zer egin behar dugu orain? Orain, bandejara. Venga. Txi. Epa. Hortxe. Hau itxi orain bizarrete. Temperatura ambiente. Ambienten. A2. Ja, proba. A ver. Nada, bueno. Hola. Vamos ondo, Jesús. Venga. Zer egin behar dugu orain? Ja, hori zue beretu asku. Bai? Hau listo dau. Gotxago arrozatzu holan. A2. Lehenengo, maizenatikan pasa, Bai, eta gero arrautzara, ezta? bai. Barrora. Eider, galdera dauket zuretzat. Esan. Nork zuk aldatzen du hobeto? Aitionak, ala amonak. Amumak egunin itzen dago eta super ondo da, super gozo dana. Bai. Da, itxitek, momento espezial hauetan itzen dago berak. Así que ezin dut elegidu, osa hori ezin desan. Asko zuk aldatzen duzu, baino batez ere, arrainazokaren egunean, ezta? Nolakoa da egun hori? Hori egun espeziala da guitzako. Bermioko herrizek partizipitzen dago lakon. Gudu gaztiko torti hori marmitzitzen. Marmitako egiten duzu. Bai, klaro, marmitze da beti, marmitako da beti. Da gudu gaztik otorti, begia. Gazti parranda gudu bizun. Normal, Dakizu. normal. Apa, hortxe. Bueno, Jesus. Gaur zu, Jesus bat, Armintz 0. Azkeneko Bai. kutsua, Hori, zer dau? hori da al gusto de consumidor. Kanelita azukari. Koktelera moduan. Koktela moduan mugidu. Bai, ezta? Da ganera botatzen da. Ados, gainetik botako dio gordo. Bai. Zuri asko gustatzen zaizu edo gutxi? Niri bapez. Hori izango da zuria, azken ateatakoa. Ados. Eta gu azken momentuan, beti, esaera zaharrak dioen bezala, dagoenean, Bonbon. momenturik oberena, Obena. Venga. hala da. Irribarre batekin amaitu dugu errezeta. Goxoa dagoen seinale. Egongo ez da ba, Jesusen aginduekin. Zuzen eta zorrotz, zuzendu ditu Armintz eta Eider. Zer ikusi?
ura ikasi. Orain, Armintz da aginduak eman nahi dituena eta horretarako, Bermeotik Mungiarako bidean topatu dugun txakur zentro batean egingo du geldialdia. Ea Armintz, Jesus bezain zorrotza den txakurrei irakasteko orduan. Kaixo, Leire, zer moduz? Ondo. Bueno, gozoarekin zerikusi asko ez dauke, baina konta iguzu, non gaude kinkokan zentroa, zer egiten duzu hemen? Ba, hemen zitzaile bezala be lan egiten dabe, txakurrak ezitzen, eta gero hotela bezala, ba, jende oporretan doanean edo, ba, txakurra hemen utxe aldezake, eta kalean aurkitzen diren txakurrak be, ba, ona etortzen dira. Zenbat txakur dituzu gutxi gora bera hemen? Jo, ba, gutxi gora bera hemen Mungian, ba, igual 150, eta beste 2 zentro dauz. Zein izango zenuke dela berezitasuna kinkokan? Tratua txakurrei eta katuei be bai. Azkenean asko pentsatzen da zelan tratatu eta ba hobetzea beste familia bat aurki ahal izateko. Ze erakutsi nahiko zinioekete jendeari edo ze jakin beharko luke jendeak txakur badaukenen etxean adibidez? Lehenengo jakitea ze txakur mota eraman duen etxera. Ze askotan gure falta da, ai, ba, gustoko dut oso polita da. Eta gero basoaz etxera, eta gero etxe guztia, ba hori, janda, sofa, eta klaro, jakitea, ba, kirolaria bazara, adibidez, ba, energia asko duten txakurrak hartzea, ba, ondo. Baina, klaro, etxean gustoko badituzu, pelikulak ikustea, baiz hartu adibidez onelako txakur bat. Halko genuke esan txakurra arriskutsuak daudela ala gaiztoak diranak, ala ez. Horrek txakurrak ez dauka zer ikusirik kasu horretan. Niretzako arriskutsua adibidez, ba izan aldaitekez, baina hori bere morfologia fisikoa esaten du. Baina txarrak ez, geuk egiten dugu txarrak txakurrak. Bai. Bueno, zuek hemen ze ezten dituzue? Gaztetatik, txikiak direnetik, ala ja behin ja urteak pasa eta gero hartzen dituzue txakurrak eta ezten dituzue? Ez, berdin da, nire kasuan adibidez. Nik dekot 2 urteko txakurra. Eta urte eta erdi batekin, zaunk egin zion beste txakur bat. Eta orain txakurrekin ez da ondo eramaten. Eta orduan, klaro, ba, lagundu bardotxazu txakurrari, ba, berriro soziala izatea. Baina adibidez bakarri aldezakezu katxorrito bat, bakarri jakitea, beno, zer den bizitza eta soziala izan alizateko. Zein da ezitzailea eta txakurrarekin dagoena? Bueno, ba, hau Joseba Urrutia da, 16 urte zituenetik hasi zela txakurren munduan, eta 3 urte dara kinkokanen lan egiten ezitzaile bezala. Eta ze ariketak egiten ari dira orain? Adibidez, azteko, posizioak direz, esaten diola Josebak txakurrari, jertzartzeko, txundeko, eta altzatu, eta gero ahotsaren bidez txakurrak ulertzen du, zer esan duen, orduan, buelta emoterakoan, naiz eta txakurrak ez ikusi Joseba, ahotsagaz bakarrik badaki ze posizio egin bar duen. Eta hau denak zertarako balio du? Azkenean lortzen dozuna da, bizitza normalean bebai, ba, adibidez, okindegira basoaz, eta ogia erostera zoaz denda barruan, txakurrak kanpoan geratzen da. Eta esaten badutxazu, geldi, jesarrita, txakurrak geldirik eta jesarrita geratuko da, zeu bueltatu arte. Niri txakurrak asko gustatzen zaizkit, errespetu asko diet, baina gertutik ikustea joango gara? Bai, noski, joan gaitezke. Ia ze politxa, nola izena du? Ba, txakurra Bolt deitzen da. Ah, Bolt, eta kaso egiten du? Zuri ez, segurazki bere zitzailari, baina zuri ez dut uste, probatu ber. Nola esan behar diot bera etzantzeko? Zein da hitza? Ba, frantxez esaten da normalean eta kuse esaten da. Kuse. Bolt, kuse? Bolt, kuse? Nik uste ez dula kaso egiten. Aber, Joseba saiatu zu? Kuse! Ondo daukezu da distraduta. Bai. Eta zeo zer ondo egiten dunen, sari bereziren bat ematen diozu adibidez gozoa? Ba, gozoa ez. Ez inako zemon txakurrei gozorik, badakigu txarra dela eurentzako, baina beno, saltxizak ematen dioguz, asko gustoko dituztela, así que... Vale, bueno, eskarrik asko Leire, saltxitxak berarentzako, eta gu gozo bilegongo gara. Oso ondo, Bolt, ederki portatu zara eta saltxitxa opari. Armintz ordea, ez da oso finaritu ezitzaien lanetan. Beraz, ez dizugu saririk emango. Gozo bat nahi baduzu, irabazi egin beharko duzu. Irabazi non? Esaterako, Mungiako bakea jatetxean. Gainera, bertako jabea, Bittor, ederki ezagutzen duzu. Bueno, Bittor,
jendeak ez du jakingo, baina guk bate ikasi gendun Baskulinari zenterren. Bueno, esan duzu ikasin gaur unibertsitatea, baina denpora parten gauen ikasi alzan abitzaten gauen, ez? Garaionak ez da. Garaionak. Ondo disfruta gauen, bai. Gero hostien nigo nintzen kanpesun, arrean, 4 urte, eta aurrek urteko maiatzetik, hemen nabil bakean. Arreara etorri zitzen, baina bakera hondikan gaur honesa etorri, Ja, bueno, hoi ez esan, ja, hemen nahola, gastatu barra daukagu. Aizu, men ikusten dut danatatik daukezuela, tresna ezberdin asko, zein esango zenuke dela bakeak daukan berezitasun bereziena? Bueno, azkenien guk itxen duguena da, menude gustazio bat, esan behike hemen inguruan dezen produktuekin, baina gero alatzek, lehen izen da dau torneo fresador, orduen bere metalurgia mundu ekarri da opur bat gure jatetxera, ez? Eta bertan sobran dauken materialakin eta holan, hasi gitzen itxen, uste lehenengo tenora izan zala hau, dala antxoan bizkarrezurra bat publikatzen dauen kubierto bat, tegin zauen bat bakarrik, eta orduen atatzen bakarrik mai espezialitara. Lehenan gauken kubiertoan hasi nerositxakuak. Eta jendiak beti izan zau, zelako tenore politxa, esan gan, ustia, jendiai, nahiz eta igual ez izen komoduna jateko, lage izan ditzen zenaten, zinio, orduen, hasi gitzen itzen zana guriak. Eta hemen dako txapur bat, despliegia, urte eta erdi honetan, inditzugun tresna danak eta olakoak, dauko kubiertuak, baina dauko platerrak, eta bai katxibatxe, ditzen dut guk, diela, basukaldien erabiltzeko tresnak. Nolako katxarruak sopak etartzeko, olixo mantentzeko, ogisa jarteko beste katxarru batzu da idaz. Zenbat aukera ezberdin zenbat gauza egin dituzte urte guzti hauen zean? Ilimitau, zuke buruen okriute jatzun dana, gero akordabizara bai burdina dala, orduan izan duzula gauzak perfecto egin, gauza dieneko irregularrak. Material guztia zer da? Dena burdina edo material gehiago erabiltzen dituzu? Egurra badaukou, hasieran brontzia bai hasi gitzen erabiltzen, hemen aluminio apur bat bai daukou. Zer da, hau? Hau ekarri zagen Japonetik, da moldeablia da. Bai. Asko ezin dozu moldeatu, bestela apurtu itxen da, orduen asko ez dut ikutuko alatzak ero bronkier botatzeko. Baina moldatu izaike, orduen hemen gainen jartzen ditugu normalien bolak eta holan igual gainen jarteko. Ze tresna gehiago dauzkagu hemendikan? Kaikua ikusten dut hemendikan? Zuek egiten dituzu ere bai kaikuak? Kaiku bat indo. Kaiku bat bakarrik. Bakarrik eta guria da. Mundu esan duzko jendiak, inguzu kaiku bat guretzako, ez dakize, ondikan ez du zabaldu den dia. Patentatu inbarrezu orduen ez da? Patentatzea, eta batemateko bizetan busku bakixe originala guria dala, así que ez da patentatu hori da. Hau da, bastante guapo, bai. Flan badu, izeneko katxarro bat da. Hau itxen dauna zu berotan berotu, eta gero hemen koipetako bat bota. Orduan itxen dauna zua hartu, eta hemendik koipia azten dautatzen bero-bero, orduan itxen dutxu fritura superficialak. Kokotxak eta itxeko, edo bihotza itxo jateko lentejetan, eta olako gauzak. Postrentzako, zer nire hemen bakizu, ezagutzen diazu, eta nina ez gozoantzako, hemendikan plateren bat edo instrumento bereziren bat badaukezue gozoarentzat, postrearentzat egiten duzuna. Baina dauko katxarro hau. Orduan itxen duguena da... Zer badakidela zertako erabilia. Bai, zuk uste bai. Hau itxen duguena da jarri zu azpixen, eta ondo bertuta dauela, apur bat zerrautzatak endu, eta gero azukarra bota krema bati adibidez, edo beste gauzai, eta karamelizau. Hain ditugu porruak adibidez karamelizauta. Dena esaten ari izan guztia, ze pasatzen dezu ere, bai, xutikan, hemen daukezue zuen parrilla berezi bat. Dauko la makina, izaneko katxarro bat. Guz ikustia. Venga, guazen ikustia, erakutsi. Guazen horra, bai. Jendeak eragiten dio laburuari. Bakean, jatetxea izateaz gain, sukaldeko tresnak ere ekoizten dituzte. Sekulakoa da, batzuek egiten duten lana. Gauza bera esan dezakegu Bermeoko Gabari gozotegiari buruz ere. Kasu honetan, dendako dekorazioarekin txundituta geratu darmintz. Baritere, hemen lehenengo gauza harritzen didana dendako dekorazioa da. Nork erabakizuen? Neuk ibitzen dutez gauzek erosi, imini, pilo bat gustatzen jaz dekorazioa. Orduen, tamizitzen dut, aburri duten dena hieniko dekorazioa. Eta nola tan okurritzen zaizu horrelako gauzak? Lekutati nuen, da zer gustatzen jazten, erosi, gorde, eta derrepende, da kontena, atara, da imini. Gozoak ikusten ditugu hemen, ugari dituzue, erakutsiko dizkidazu zer azkezun? Torri. Bazen ikustea barura? A ber. Beitu, hone pastel txikitsuek. Bida? Zerenak dira hauek? Hemen dakuz bizkotxo, brownie, gaztaidunek, pistatxo, txantigi da karolinek. Zenbat ezberdin dituzue? Bilo bat ondino badauz gizau. Gehiago dazkazu? Hauek ere? Atara zeu. A ber? Jode, hau ere itxura eharra daukate, Hauek zer dia, gehiago klasikoagoak igual? Bai, errelampagoek. Errelampago xurize, baltxa, abeian adune,
gero kanutillo txokolateskoek, gero trufikaz barruen, hojaldrie, honek dizenak orain modan imindizenak como bombatxuek, txokolate rubi. Zer da txokolate rubi? Txokolate arroxa, ez da? Bai, modan hasi den txokolate imitzen. Zure gustatzen zaizu? Bai, pilo bat. Oso txokolate ezberdina da, Txuriarekin zer ikusirik ez daukana, beltzarekin ere ez. Esaten da, laugarren txokolatia dela da. Txokolate beltza, txuria esnea, eta bain, rubi txokolatia. Bai. Oso ondo, eta azkena? Gaune bombak, krematxugaz, da bestiek txokolatiaz garen. Itxura benetan, harrigarria, zenbagarren belaunaldia zara? 3. Lehena hasi zen dena Txitxe, gero Aita Tama, da gero Mikel Daneuk, 3. generazioe. Eta noiz hasi zinean hemen, zenbat urterekin? Ni txikitxerik. Gu beti trastieten hemen eurek beharrien dago, gu erdize itzen zuzen erdi jokatuten, da hasierari zeniko ja denporigaz bat estudizeten Mikel periodismo, ni pelukeize, da amak esan dozkun, bueno, ez huie pentsaten ja geratu inbizareiena hemen. Da hasierari zen, ni lehen gukutan motorragaz errepartiten pastelak. Da ja hasi nahieniko hemen ja, baiat daruet nik 35 urte. Motorran zijoatzenen tarta guztiekin ez zitzaizkizun erortzen, moitzen, inoiz ezan egon, dana kontrolatuta, baina hemen dauden aldapa gora berakin, dana kontrolatuta. Zeite zen duen repartoa, hemen Bermeotikan? Bermeon. Bai, ja, hasi nahieniko ja kotxigaz, bai mundekara, bai bakizora, gerrikera bai aiegari ez. Kotxeekin errexago ez da. Bai, klaro. Bueno, esan didazu, anaia, barruan dagoelaz, joango naiz bisitara, haber ezagutzen dudan. Venga, agur. Aixo, Mikel, zer baduz? Zain lanean harrapatzen zaitut. Ba, bai, hantzen hau, bitu zuerdakoten hemen. Erroskiek, hojaldre dunek. Eta listo, ja, honek prest daude. Kanpora atakotez, bale? Jotake harrapatu dizitzeta. Ba, bai, benetan, honetan, egonetan. Eta hori nola saltzen dituzue, horrelaxe? Ez, lehenago ematen dugu alako baino bat, almibarra. Eta gero, apurtzu eta azukara gainetik eta listo dauz saltzeko. Itxura eletikan ona, eta masa guztia hemen egiten duzu? Bai, geu egiten du hojaldrie, etxeko hojaldrie. Hau da zuen espezialitatea, Mikel? Ba, batzuk esaten da, baietz, eta hemen da, geure amazie, betiko modulez, Eindakoa. Venga, jotake, haula, formigón. Venga. Zebe bai dakizu, Hombre, ze forma eman batzaion? Ba, bai, haulan luzea eta gero, bai itzen dugu. Bai? Luzez, haulan, artez, bai. Tirak ateratzen dituzu? Bai. Honetaz gain, ze espezialidade gehiago dazkazu hemen? Ba, bai, palmerak itzen duguz, eta bai gero hainbeste pastel. Zu gustuko bat baduzu, espezialki? Ba, igual, bai, milojas. Milojas da gustatzen dauena askotan. Tarta milojas, pastel de milojas, bai, asko. Zein da gehien saltzen dana? Ba, benetan, Bermion beti esan da errelampague. Ez errelampague da Bermion pastel garrantzitsuena. Hori erakutsiko didazu nola egiten dan? Ba, igual, bai. Aukera izango dugu? Ba, bai. Hemen zukaldatuko dugu? Venga. Bermeon izan da, ezin genuen errelampago famatuak kozinatu eta probatu gabe geratu. Berehala egingo dugu hori, baina aurrena, ziztu bizian errelampago baten moduan, bakea jatetxeko sukaldera egin behar dugu bisita. Sukaldeko tresnak sortzen duten trebezia ikusita, beraien sukaldeak ere ikusteko modukoa izan behar du. Aurrera bitxor! Itendun beroangatik, ja badakit sukalden gaudela. Baina sukalde hau oso berezia da. Bai, la makina. La makina. Hemen dauko bere izena. Nik niri dauketen moruen, hemen beste protagonista bat da, eta bere izena jarritzau. Ze berezitasun dauka la makinak? Zuk ezautzen dituzu sukalde ekonomiko zintzu dien, txapak. Bai. Ba, hau da, txapa bat, baina hecho a lo bilbaíno. Hecho a lo grande. Handie. Hola da, burdina jarri, aldeanetatik, eta gero zuakin lantzen du. Horren energia itxurri gisa eta bakarra, da egurran zua. Ditzen duena da, hemen, zua sartu, egurra sartu. Pero, askatzen duenek,
Gero jo itxezara, zuko zumintzen ez dakite gurra daukotzen asko. Gulapek dauzkeu, baina ez da bero bera, ez da berdina. Itxen duena paguakin hasi, beti. Eta erartzen du baritza, itxen duelako brasa hobiak horrein. Lego paguakin piztu, eta gero aritza sartu, eta horrekin ja sukaldatzen hasten gare. Dauko unez berintasuna da, ekonomika batek normalen ez daukela parrillak, orduen itxen duena da brasak hartu, eta gona bota palakin, eta hemen gainien, adibidez, zerbitzuen momentuen itxen ditugu arrainak eta okelak eta olako gauzak, baina zua ja itxungintzen danien eta azten denien brasak geratzen, adibidez itxen ditugu berdurak eta olako gauzak saldatarako. Bertan, ados. Honek berdurak adibidez. Jarri hemen, directamente. Ados. Erre apurtxo bat, eta erreta dauela, lehenengo azalak kendu, kalzotak eta moruen. Orden barruen ja gozitxago baten die, eta horrek saldai zaporean guteko, pues, bastante errexagoa da. Eta gero zantzuten alen flan badu, katxarrua, uroz ikusi zelan hartzen dauen zua. Hemen dauko, bero, ja. Zu gori baten berotu, bai? Ikusten duzu ja gorri jarri dela. Eta behauko olako baino maria baten, koipe apur bat, behixana, normalin txuleta izaten da edo, orden hau jagoten da nahikoa temperauta, bai? Orden iten duena da, hauxe katxarru batara, flanbadua batara, koipea sartu, eta kazuela honi gota. Orduan, hemen ditzen duzuna da fritura superficiala. Kokotxai adibidez goiko kapatik erre, eta azpikoa etzen da nahiko gorri. Hau erabiltzen da iparraldien itxeko usokumak. Kuriosa, eta hau egunero egiten dituzue? Bai, normalien oindako bi rezeta itxen ditugu kokotxak, legatz kokotxak, eta baita txalen bihotza. Orduen dauko bi rezeta, egunien bi zerbitzu, lau aldiz, emuten zauzua flamadu honi. Postreak itekeako garaian, erabiltzen duzue? Parrilla, bai. Normalien erabiltzen du aurretik. Dauko kasuela bat, hauxe kasuela, dela keetzeko, eta bai izan zuten alen dela karamelizatzeko burdin horreik, eukitzen ditugu hemen barruan, orduen karamelizetako orduen, itzen duena da, atara pintxo batekin, ondo berotuta dauela, eta parrillan, directamente erre. Azukrea erre. Hori da. Zenbat ikasten dugun armintzen bidaiekin, horrelako sukaldeekin eta kozinatzeko erarekin, garbi geratu zaigu gozogintza ere uste baino zabalagoa dela. 1000 errezeta egin daitezke, 1000 eratara. Orain ordea, errezeta mitikoetan mitikoena egiteragoaz. Ez kendu begirik, Bermeoko errelanpagoak. Mikel, gure obradorean gaude, txikia, baino danatatik daukezue. Eta nahikoa, gaur, errelanpagoak egiteko, ezta? Bale, venga, pres gaude. Zerekin hasiko gara? Bueno, hemen daukagu, danaia preparata, arratzak, gero urune, eta gure basu, hasiko gara, txarrezko, koipiagaz, botatzen, hau nabarrora. Hemen, zuek zenbat langile zarete? Asko, neu bakarrik. Zer sinisten, zenbat zarete? Hemen barroan, neu bakarrik, eta gero, kanpoen, despatxaten eta gentigaz, nire arrebie. Honetan eta horretan egunetan, herriko jaietan eta asteburun bai batzutan, lokura bat da. Bueno, hau ja irakiten dago, zein da hurrengo pausua? Bota urune, eta mugidu, Zu seguru hemen bakarrik zaudela, zenei hemen uzedia zu lan guztia egiten, ez dakit sinistu, Bota. Ega, irina guztia. Ikarabarek, Nik ez dute ikasi hau eskola baten. Ni aitxegaz, beti esan duzten, azukara gitxi bota. Eta horregaitzin geure gauzek, diez finik, ez hainbeste empalagozuek eta. Honek adibidez ez dauke azukrerik, ez da? Errelanpagoak azukrerik gabe. Ez, gero krema pastelera barruen, krema pastelera bai dako. Hau errelanpagoek edo txikitzuetan petifur dako nizena, ez. Hobeto ikusten lanian baino ez, da? Niretzako bai. Aprobetxatu. Eta orain, hala. Hala, hortxe. Baina hoxe jarriko dugu hemen? Bai. Une errautzak botatzen bitartean, zenbat arrautza dijoaz, masa honetarako? Gutxi gora bera, 10.
Bueno, gaur egun makinarekin, baina lehen zu noiz bait eskuz egiten zen duen hau? Bai. Bai? Hasi Zeran zinenen? dakizu hori ba. Imaginatzen duen, eta zemuz? Haulen hau, gogor. Ez du ematen, Asko, buelta asko ez edizion emango, Bueno. Kantidade hau zenbat relampago egiteko. Ba, gutxi gora bera, 60 edo. Mariterekin egon naiz lehen, dendan, bera kontatu dit ere, 3. belaunaldia zaretela. Zure atxona hasi zen, nolatan hasi zen, nondikan etorri zen? Ba, behitu, Nafarran, iparraldean dau halako herri txikitsu bat dako izena Lekunberri, eta berton bizi ziren, eta, klaro, hainbeste nebarre bat diesetxien, eta ona etor ziren, ba, ja, 70 urte, ja pasa diez. Motorragaz etorri zen Lekunberritik. Motorra? Motorra. Hazen bat ordu ziren hori. Ba, hain kontu. Horretan egunetan, ba, hainbeste ordu. Eta hartu zuen pastela hitze, ondo hitzen gauzek eta jentie, ados, posik, ba, gero, nira hitze, hartu zauen bebai. Eta beren apuntekaz eta beren gauzekaz idatzita eta asko jakin barik, ba, jarraitu. Errelampago masa maitzeko ja oso gutxi gelditzen zaio. Bai. Klasiko bat da hemen zuen dendan, baina horretaz gain ere oso tarta tradizional bat baduzu, ezta? Zein da? Bai. Bada San Marcos tartie, eta da gentientzako gozuena eta gitze saltzen duguna. Guzu ikusi? Venga, erakutsi. Hemen dakot, San Marcosa pres zeuretzako ikusteko. Hau itxura behintzat ederra daukate, Bai. Eta hau da, Bermion gehien gustatzen dauena. Asko falta zaio? Ez, niretzako hori prest. Orain... Barrura. Lan pixkatin barko dezule, bai, Mikel? Hemen dena nitena horrela ezin izan. Ba, kantzatan hau, Bai. Eta orain, inbidune, bota txapa baten, eta gero, ja, laban sartun. Bale, eta labean zenbat gradutan, zenbat denbora? 250 gradu, 15 minutu gora bera. Guzu bota? Venga, lagunduko ditut honekin, amarizeko. Ikarten joan esaten sekreturen bat ondo ateatzeko. Edo trukoren bat. Bada, krema pastelera. Sekretu batako niretzako. A ber. Botatie kanela. Eta gero ja, kanpotik txokolatie. Non ikasi zuba? Eta lehenengo eguna. Anda. Bai. Ba... Hau ya prest. Venga. Labara? Ados. Orain urteak atzera botako ditugu. Zure haurtzarora joango gara, txikia zineanean nola gogoratzen duzu? Ba, beti jaleo asko etxien eta igual haitxe eta ma, biharrien eta movimiento asko, gente, ambiente politxe, benetan. Mikel, labean timbrea entzun dut, Ah, bai. Oia, presto, bardu? Ia. Venga. Ia zelan dauen, ba, bai? Ahí ba, hortxe. Listo dauz, Bai, ondo igo die, Bai? Maia gainea. Venga. Ondino bero dauz, kontu zibili. Lasai. Ondo ateara ez, barrutikan utxak daude, Bai. Alase da. Venga, betetzea. Zeiten dezuezuek. Ireki, ala barrutikan sartu, azpitikan sartu. Nik, igiri. Eta zu? Nik barrutik. Bai, ba, seguzules modules. Venga. Beniko diezkiot zulo batzuk. Hortxe, krema. Listo. Tori. Hau niretzako? Zuretzako. Eta krema ere gai. Zure erara. Nik eitzen dutena da, haulen, hartu. Eta ireki. Eta ireki. Ados? Bokadillo bat bezala. Ba, bai. Bokadillo de relampago. Venga. Eta orain, bete, krema pastelera gaz, ondo. Ados? Ja, prestata daku. Venga, eta azkenekoa. Barrutikan erakutsiko dugu. Bai. Nola dauden nahiko utxak. Eta betetzeko, ezta? Venga. Hortxe, krema ondo bete. Ondo beteta. Eta listo. Beitu, orain daku, hemen, 3 txokolate eta 3 errelampago. Venga, nik antxuria erekin ingo dut. A ber, sartzen da, bai, beitu. Hemen dakogu, lehenengokua. Zeu dako zuria. Txe. Eta orain, azkena, guzo itxie. Eta azkena, txokolate beltzarekin. Bai, beltza.
Polit. Zuri zen gustatzen zaizu gehiena. Esnea, beltza, txuria... Beltza. Zuria beltza? Maritere, zu badakizu ze momentuan etorri, Lan guztia ja inda dagoenean. Jateko moduen. Jateko moduan dagoenean, guk esaera zarra badugu. Dagoenean... Bonbon. Armintz, aukeratu bat. Nei Mikele gustatzen zaiona. Zuri zen gustatzen zaizu. Erdikoa, Ba, ordu nauxenetzako. Venga, erabaki, zein ezue? Ni? Hartu. Venga, ni hauxe. Venga, ba. Venga, txintxiningo dugu? Venga. Bakoitza errelanpago batekin, ume txikiak bezala, gustura amaitu dugu Bermeoko eta Mungiako abentura. Musua, txokolatearekin zikinduta eta bihotza beteta, ezagutu ditugun lagun, txoko eta gozoekin. Orain, niri tokatzen zait gaurko eguna laburtuko duen errezeta sortzea. Gaurko bizipenekin eta errezetekin inspiratuta. Jesusek eta Aiderrek prestatu diguten tostada edo torrijaren omenez, bizkotxo kapa askotako tarta bat sortuko dut. Torrijen kasuan egiten den bezala, nik ere tarta hau esnearekin eta kanelarekin bustiko dut. Tarta honek gainetik azukrea eramango du, eta bakea jatetxeko bitxorrek bezalako tresna berezirik ez dudan arren, gaineko azukrea erreko diot, ukitxu berezia eman diezaion. Errezeta honetan ezin ahaztu Joneren Karolinak. Nik ez ditut Karolinak egingo, baina beraien zaporea islatzeko tarta osoa merengez estaliko dut. Eta amaitzeko, gure errelanpagu famatuak. Mikelek eta Mariterek erakutsi bezala, nik ere errelanpagoak jarriko dizkiot tartari inguruan. Baina forma luzea izan ordez, biribilak izango dira, eta txokolatearekin beharrean karameluarekin apainduko ditut. Espero mungiatarrak eta bermeotarrak gustura geratzea emaitzarekin. Bestela, berriro etorri beharko dut bisitan beste egun eder bat pasatzera. Bitartean, dagoenean, bonbon.